Kanpaina honetan gai zentral bat ezagupen instituzionalarena izango da. Hemen eskiulan gaude, Euskal Herrian, Siberoan. Eta hortik bihar noa. Euskal Herria baien soak Euskal Herriari buruz itzuliak dira. Gure herriaren eraikitzeko, abertzalek herri iniziatibak eraiki eta eraikitzen ditugu. Udalbiltza, Hautetxien elkartea, zazpiak bat sarea, ikastolak, Euskal Herriko laborantza ganbara, elkarteen arteko trukaketak edo enpresen arteko harremanak. Gure oraina eta gure geroa Euskal Herrian direlako. Euskal Herriko zazpi probintzien potentziala, ekonomikoa eta kulturala, hemen bizi den jende ororentzat, Euskaldun senditu ala ez, egiazko aukera bat da. Gure herrien garatzeko egiazko aukera bat. Euskaldunak bagira, baina Frantziak ez gaitu politikoki ezagutzen. Orduan eztabaida instituzionala pilpilean dagoen honetan, goraki diogu aldaketa behar dugula orain. Ipar Euskal Herriarentzat instituzio berezi bat, lurralde elkargo autonomo bat eskatzen dugu. Buseta eta fiskalitate propioarekin, eskumen zabalekin, erregioa eta departamenduaren ordez. Euskal Herriko beste probintziekin eta Europarekin kontratatzeko eskumena. Hots, hemengo jender eraginkorki erantzuteko tresna bat. Ipar Euskal Herriko biztanleak gai honen inguruan kontsultatua eta entzuna izan behar du. Orain delako momentua, Pariseri instituzio bereziaren eskatzeko bozka EH bai.